Urte emankorra izan da 2018 Galtzaundi euskara taldearentzat. Herritarren aktibazioa, gure inguruko diagnosiak egin eta aztertzea, eta euskal kultura eskaintzaren sustapena izan dira lan ildo nagusiak, eskualdeko hizkuntza politika konpartitua garatzeko bilgunea eratzearekin batera. Euskararen normalizazioa Tolosaldean gauzatzeko helburuz, gizarteko alor ezberdinetan eragin nahi da. Horretarako, berariazko eta bide batezko elkarteekin elkarlanean hainbat mahai koordinatu dira. Batetik, Tolosako hezkuntzaren maila. Baita Tolosako ikasleen maila, aisia eta kirol maila, lan mundukoa, hirugarren sektore eta merkatariena, eta helduen euskalduntze maila eratzeko lehen pausoak eman dira eskualdean diharduten bi euskaltegiekin. Eskualdeko euskara teknikariak elkarlanean jartzeko eta batak besteari buruzko informazioa aurrez aurre jasotzeko, Tolosaldeko euskara teknikarian bilgunea martxan jarri da eta Galtzaundi arduratu da koordinazioaz. Alegiako Aralar Institutuan ikasle eusleak izeneko programa garatu da aurten. Ikasleek euren artean euskararen erabilera indartzea lortu da ekimenarekin. Erdarazko joera duten ikasleen aurrean beste ikasleak ahaldunduz. Esperientzia positibo hau beste ikastetxe eta zentroetarako moldagarria eta aplikagarria dela ikusi dugu. Hirurako eta Anoetako enpresetan urteak daramatza Galtzaundik enpresak euskalduntzeko bisitak eta aholkuak ematen. 10 enpresetan egin dira lan hauek 2018an. Tolosako merkatari elkartearekin adostuta, elkarteko kide diren 200 gora saltoki bisitatu dira, eta euren paisaia linguistikoa euskalduntzeko aholkuak eman eta jarraipena egin zaie. Dituzten aukeren katalogoa eskura jarri eta merkaldi garaian ere bisitatu dira, merkaldi tirak eta bestelako karteldegia eskura jarriz. Ibarran ere merkatariekin lanketa antzerako egin dugu, baina bertan herriko saltoki guztietan izan gara. Udalak eta Galtzaundik eskaintzen dituzten aukeren berri ematen. Mintzalagunarekin ere aurrera jarraitu dugu. 2018an 50 parte hartzaile izan dira mintza praktikan, eta ohiko ekintza osagarri ez gain, 2 kantu saio ere antolatu dira. Gainera, Tolosaldeko gainerako mintzalagun taldeekin batera, Asteasuko muskerraren bidera txangoa ere egin dute mintzalagunek. Eta 2018 urteko aktibazio egitasmo nagusia Euskaraldia izan da. Tolosaldean, 26 herrik eman dute izena egitasmoan, eta herriz herri Euskaraldia koordinatzeko batzordeak sortu ditugu. Eskualdeko 11koa, aldizkaria, girotze bideoak, komunikazio plangintza orokorra, denera 8.100 parte hartzaile izan gara Tolosaldean. Sekulako zifra eta hurrengo edizioari begira gaude. Jakintzaren eta diagnostikoen alorrean, Tolosa, Ibarra eta Bilabonako merkatarien eta saltokien egoeraren diagnosia egin dugu. Tolosan, bestalde, beste hainbatetan bezalaxe, merkealdi garaian erakus lehioen hizkuntza azterketa ere egin dugu 2018an. Tolosako elkarte gastronomikoen hizkuntza egoeraren azterketa ere burutu dugu herriko 41 elkartetako bazkideekin elkarlanean. Eta aurrera begira, hobetu beharrekoak identifikatu ditugu banan-bana. Kirol taldeekin ere antzera, 2. aldiz egin da taldeek duten hizkuntza egoeraren azterketa, eta baita beren entrenamentuetako behaketa lana. Lehen aldiz, 2017an ezagutarazitako kale neurketen emaitzak aurkezten izan gara Tolosaldeko 28 herrietan. Hitzaldi horiexek baliatu ditugu herrietako euskaltzalekin harremana egin, Euskaraldia aurkeztu eta Galtzaundiren asmoen berri emateko. Uemako herrietan, mankomunitateko teknikariak ere gurekin izan dira aurkezpenetan. Bestalde, 2 formazio hitzaldi ere antolatu ditugu 2018an zehar. Bata, hizkuntza eta generoa elkargunean izenekoa, Lore Agirre antropologo eta kazetariak eman zuena Ibarran. Eta bestea, Garabide elkartearekin elkarlanean Tolosan antolatutakoa, munduko hizkuntza gutxituak etxean izenburupean. 2018aren amaieran ere, eskualdeko batxilergoko eta lanbide heziketako ikasleen hizkuntza eta kultur kontsumo ohituren azterketa egin dugu inkesta bidez. Tolosaldeko atarian, hitzez hitz izeneko atalean ere aritu gara soziolinguistikari buruzko iritziak eta elkartean martxan ditugun proiektuak zabaltzen. Irratian 15ean behin eta astekarian hilabetean behin izan dugu gure tartetxoa. Euskarazko kultura eta aizia eta euskalgintza sustatzeko proiektuen artean ahozko sormen tailerra aipatu behar dugu. Bertsozale elkartearekin elkarlanean urtebetez martxan izan dugu hainbat diziplina artistiko lantzeko. 5 ikasle aritu dira irakasle desberdinen partetik euren sormena lantzen. Sormenarekin jarraituz, sormenetik egitasmoak ere beste 2 edizio egin ditu 2018an. Herrigintzari begira jarri ginen, lehenik Jose Maria Agirretxe eta Jora Zulaikarekin, eta udazkenean hori hartzeko protagonista izan zen Izaro Andres musikaria. Udazkenean 10. edizioaren ondoren 11. ere osatu du Ibarra Galtzakomi komiki lehiaketak.
200 lan jaso dira Euskaraldia gaitzat izan duen edizioan, iaz baino 50 gehiago. Irakurle taldeak ere urteroko ibilbidea egin du Tolosan. 10 saio egin dira eta Danel Esarri Ugarte, Eider Rodriguez, Maixa Zugasti eta Juan Luis Zabala idazleak ere gonbidatu dira saioetara. Euskara ardaz duten jaietara autobusak antolatu eta koordinatu dira ikastetxeekin eta udaletako kultura zerbitzuekin elkarlanean. Tolosaldetik, herri urrats, ibilaldia, arau euskaraz eta Nafarroa Añezera joateko aukerak eskaini ditugu. Nafarroa garaiko ekoizleen produktuak erosiz, bertako euskalgintzari laguntzeko herrigorako otarrak, kontserbak eta olioa eskura jarri dugu bulegoan. Eta Xiberuko ikastolen aldeko otarrak ere banatu ditugu. Galtzaundiren proiektua zabaldu eta saretzeko ahaleginean jarraitu dugu, eta galtzaundikide berriak lortu ditugu herriz herri. Orain ditugun bazkiden herena baino gehiago eginda galtzaundikide 2018an zehar. Eta gure elkartearen nondik norakoak azaltzeko, Uztaritze Tolosa Senidetze elkarteko ordezkariekin bilkura bat egin dugu Tolosan, eta Uztaritzen ere gure proiektuaren aurkezpena egin genuen 2018an. Ibarrako Sendi Ekintza elkartearen taberna kudeatzeari ekin diogu 2018an. Aspalditik buruan genuen ideia baitzen euskararen arnaskuna izango zen taberna irekitzea eskualdean. Aukera suertatu eta heldu egin diogu desafio hori. Horretaz gain, hileko azken ostegunetan kultur ekitaldiak antolatzeko ere aprobetxatu dugu, Ibarrako plazako taberna. Eta amaitzeko, Tolosaldeko euskararen maila sustatzeko lantaldea martxan jarri da 2018an zehar. Euskalgintza instituzionalaren eta sozialaren sentsibilitateak eta lan ereduak bildu gara bertan, eta ondorio nagusia izan da urrats sendoak egin behar direla euskararen etorkizuna bermatzeko, eta euskara eskualdeko hizkuntza nagusia izatea helburu duen gobernantza eredu berritzaile eta erreferentziazkoa eraikitzeko. Tolosaldeko euskararen mailaren etorkizunari eta 2019ko plangintzari buruzko erabakiak hartu dira urtea amaitu baino lehen. Eta horren parte izan dira eskualdeko udal, ikastetxe, euskaltegi, tokiko komunikabide, euskara elkarteak, Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza, UEMA eta zeharkako ikuspegia, hau da, bizikidetza, berdintasuna, aniztasuna, migrazioa, bermatzeko kolektibo ordezkari eta teknikariak. Bere misioa, helburu estrategikoak eta bere baitako bestelako helburuak finkatuta, Galtzaundi Euskara taldeak koordinatzen duen Tolosaldeko Euskararen mailak 2019 urteko plangintza eta egitekoak finkatu ditu. Helburuak eta desafioak buruan, alorrik alor etengabe lanean, Tolosaldeko euskaltzaleak batzen eta aktibatzen jarraitzen dugu. Euskara gure eskualdeko hizkuntza nagusia izan dadin, gure esfortzua eta gogoa jarri.